1981 urteko ekainean, Elgoibarko udalak jarri zuen martxan bere kirol zerbitzua. 80 hamarkada nahiko gogorra izan zen Elgoibarren, sida, droga asuntua eta, bizi izan egoera bat nahiko larria. Ez da, orduan, 88an, Oleiza kiroldegia martxan jarri zen, eta, pentsatzen zen kiroleki azpiegitura honek, bizikalitateari eta Elgoibartarren bizitzari balorrein adido bat emango ziola, ezta? Eta hola izan zen. Ikusita zeharrak aztaiko izan zuen muskulazio gelak kirol patronatuan, hasi ginen ikastaro berriak eskaintzen. Ni ikusi dut aldaketa bat. Orain pisu asko hartu du emakumeak eta 3. adineko jendeak, pertsonak, bai. Nik uste dut jendea oso fidela da Erlixan, bai. Dago jendea daramala 20-23 urte gurekin. Kirol patronatuan beti saiatu gera tendentzietara aurreratzen. Orduan, monitoriak beti joan dira ikastaroetara reziklatzera, eta beti saiatu gera tendentzia horrek ekartzen edo sartzen kirol patronatuan. Hori gu taldeetan ere baina aritu dugu. Adibidez, Zumbako talde batekin hasi ginen, eta orain daukagu 3 talde. Kaestretxekin ere hasi ginen 3 taldekin, eta adibidez orain ditugu 9. Eta igeriketakin hasi ginen 9 taldekin, eta orain daude 22 talde. Eta espinekin hasi ginen 9 ordukin astean zehar, eta orain ditugu 18 ordu, bai goiz, eguardian eta arratzaldez. Eta momentu honetan, kirol patronatuan hilabetero ditugu 800 ikasle ikastaroetan. Jendea dator bizkarreko arazoekin, minekin, estresakin, estresa gaindetzera dator, pizkat deskonektatzera, disfrutatzera. Gero ere bai taldeko giroak asko egiten du, azkenean harremanak sortzen dira, eta nik horrek uste dut pisua daukala jendeak jarraitzeko ikastaroetan. Kirol ikastaro eskaintza zabal bat prestatu izan du beti, bere monitore eta koordinatzaile eta irakasleen kalitate maila bat ziurtatuz, eta bestalde erakusketa, txapelketa askotan parte hartu izan du. 80an hasi ginen Gabonetako kuadrilen arteko txapelketa antolatzen. Urasandiko futbito txapelketa horren jarraipen bat emateko asmoakin, futbito txapelketan 26 kuadrilek parte hartze zuten, eta pentsatu izan genuen Gabonak eguna proposak ziala kuadrilen arteko zerbait egiteko. Eta bestalde, kirol patronatuak ere antolatu izan du urte guzti hauetan guztietako erakustaldiak, jardunaldiak, hemen bertan mintxetan parapente erakustaldi bat ere eginda dakau, kotxe tiririgido batzuk ere mintxeta igiroikoa egin baino leno, kalegoen plazan guztietako erakusketak, fan-free estatu batuetako anai indartsuak, herri kirolarekin uztartuz beraien erakustaldia, Benito Ros eta Abel Mustieles munduko trialzineko txapeldunak, baita ere egon ziren kalegoen plazan beraien erakustaldia egiten, eta izan dira oso erakustaldi arrakastatsuak eta jendetza asko erakarri izan duten jarduerak. Kirol federatu mailan
kirol patronaturen bete beharra izan zen diru laguntzak, azpiegiturak, hurbiltzea elkarte guztieri. Bun handi bat izan zen 80. hamarkada hori, hainbat txapelketa orduan hasi zian. Erraztasunak ematea, zen helbururik aipagarriena. Beraiek betetze zuten funtzio sozial, hezitzaile horri laguntzeko. Beti iruditu izan jata Elgoibar bastante herri mobidua dela kirol aldetik, oza, elkarte asko daoz, kirol asko itxen da, kirol elkartiak ere bastante jende dauke barruan, tanto balomanuak, eskubaloiak, futbolak. Eta zango nagoen, osasun aldetik nik ondo ikusten diotela. Kirola itxeko aukeri Elgoibarren asko hasi da, garai baten gure garaixan futbola zen aukera bakarra praktikamente, eta orain aukera asko zabaldu dira. Hori bai, aukera gehienak mutilentzat. Eta bai pixka faltatzen da neskentzako aukera geixo edo tendentzia geixo izatera. Hoi momentuan gure klubera San Lora etortzen dira nahiko normal, baina faltako zen beste aukera geixo izatea neskak. Ere bai kirola itxeko. Nik usten dut kluba hoi momentuan kirol mailan dauala bere punturik altuenian, alde batetik inoiz baino talde gehiago daude, eta ekonomikoki ere berdin esango naban. Guk ustok azkenen urtetan aurrera pauso handia egin duela, 9 ekipo dakaguz orain, gehi futbol eskola, beste 100 piko mutil dakaguz, neska mutil dakaguzela eskola futbolan, azkenean 300-etik gora mutil neska dakaguz kirola praktikatzen bitxe eta futbola praktikatzen. Guk ustok egoera deportiboki nahiko ona dela. Ilusio handiz, mende hurrena, porque ez daude ekipo asko Gipuzkoan itxen dutela mende hurrena, orduan ja urtarrilean emango dugu ekitaldien, noiz hasten dian ekitaldiak eta ekitaldi dautzen, baina gutxi gora bera, gure idea da, hilabetero, gutxienez ekitalde bat egotea eta Elgoibarri buruz hitz egitea pizkat, hilabetero 2007 urte osoan. Nik uste, San Lok ematen diola alde batetik handa klub bezala, aukera bat gaztieri kirola itxeko. Nik uste, lehenengo gauzia eta garrantzitsuen hori da, ez? Kirola egiteko aukera bat eman, eta ez horren besteko limitazioekin beste kirol batzuek ipintzen duten bezala kalidade mailan. Eta herrixak zematen dio San Lori, babesa, gehien bat babesa. Eta babesa alde batetik publiko moduan, baina bigarren da askoz garrantzitsua da, eta igual gero ikusi bako duke hau, da patrozinio mailan jendeak ematen dion laguntasuna, ez? Azkenian euki beharrean patrozinio, diru askoko patrozinioak baditugu patrozino txiki pilo bat. Eta hori danak herrikoa dira. Eta hori ezin da ordaindu. Azpiegiturei buruz hitz egiten hasten bagea, 88an Oleiza kiroldegia eraiki izan. Gero, 92an Imiatxeko tenis pista. 93an Mintxetako kirol instalazio guzti hau gero ampliatzen ero handitzen joan izan dana, ez? 2002 urtean kanpoko igerilekuak, 2008an BTT zentrua tenis pista, 2009an padel pistak, kanpoko zirkuitua. Guzti hori udaletxean alkate, zinegotzi, bezala lan egin duten guztiei esker izan da, ez? Kirolarekiko oso sensibilidade handia izan da Elgoibarko udaletxean. 1993 urtean gutxi gara etorri zen Mintxetara, eta uste dute pauso handia dela, zeren lehen Lerunen, bakarrik Lerun kapo futbola 3 talde 4 zeuden, eta oin Mintxetako instalazioekin, instalazio berri hauekin, ematen du ekipo gehiago goteko futbola praktikatzen. Orduan, guk uste dute Mintxetako instalazioekin klubak hobetu duela. Mintxetan lan batzukin izan dira pixkat teiatua, gradako teiatu hori pixkat sartu eta zahola, piztinako ingurari pixkat hobetu da, Ontxe Gauzen kantxa hau ere berritxa da, laguntza egon zan Diputazio Gobernu Basko aldetik, orduan hori eskertzekoa da. Polideportiboa dakigu urte batzuk badakazela, gustoko jakun aldan neurrixan hobetzen jutia. Hauek erabaki zuten bigarren kantxa bat martxan ipintzia eta egitea.
guretzat izan da demaseko bentajia, eta hori momentuan taldiak dakate askoze aukera gehiago entrenatzeko bai kantxa oso baten, lehen kantxa erdietan entrenatzen zutelako, eta denbora gehiago, ez? Orduan, horrez egiten du, entrenamentuetan askoze kalidade gehiago lortzia. Eskola kirolak Elgoibarren duela 41 urte hasi izan antolatzen. Eta, kirol patronatuak nahi izan zuen egitura sendoago bat eta monitore kualifikatuagoak eta pizkatxo bat koordinazio lan horietan ikastetxeekin batera elkarlanean kalitatezko eskola kirol bat lortzea izan zen helburua. Hasieran pixka banez eta kirol patronatu koordinatzen zuen guztia, eskola kirolaren lan egite hori eskolaren baitan geratzen zen. Guraso voluntarioekin, entrenamenturako eta abar, eta kategoria guztia, bai hasi benjaminetik, aleginak, infantilak eta kadeteak ere bai. Orduan kirol patronatuekin, hizketan hasi ginen, Ramonekin, abertzar egin genezakeen, bakoitza bere aldetik oso zaila zeukalako guzti horrekin aurre egitea. Eta orduan etortzen da ideia, lehen ere nolabait eginda bazeuden horrelako zera batzuek, proposamen batzuk aurrera eman da bazeuden, eta momentu hortan berriro ere orduan pentsatzen dugu hori berreskuratzea eta udal mailako antolaketa bati ekitea. Aurten gutxi gora bera 400 ume izango ditugu. Adiria batzuk animatzen, baina hori, inoiz baino gehiago. Azken urteetan nahiko igoera polita eukitzen ari dugu, eta postekoa da. Helburuak, umeak bizitza tipagoa izatea, gero hemengo kirolen oinarrizko ezagupenak ezagutzia, ikastia, eta gero euren artean harremanak, konpromisua eta errespetua irakastea umeei. Emaitzak eta apuntatzen ditugu, baina ez diogu ematen garrantzirikan. Edade horietan ni garrantzi gehiago ematen diot, euren artean pasatzia, guztiok ikutzea pelota, hori da garrantzitsuena. Akate naizen partetik, aipatzekoa daukat, 25 urteko ibilbide hau eskertzekoa dela, eta ibilbide luzea dan arren, eskaintza potoloa, eskaintza potoloa. Batez ere eskertzekoa, ahalegin guztia itxen daben, patronatuan partetikan, eskolen partetikan, eta baitxa elkarte guztien partetikan ere bai, kirol eskaintza olako handixe izan deixen. Eta horri lotuta, olako handixe izan deixen, eta gainera, adin guztietarako pertsonentzako, herritarrentzako. Eta gainera, gure euskara bultzatuta ere bai, kirola euskara zeitxe aldera. Eta horrela begira, ze esan behar dut, ibilbide luze-luzia jarraitzu deixela, eta udalan partetikan beti euren alde hongo garala. Eta eskaintza hau bermatze aldera, danentzako, herritar guztientzako, eta, ametxako nekeko gaitxola. Eskerrik asko. Nahiko nuke gogorarazi aipamen berezi bat egitea Ricardo Garateri, ez da. Bera 8 urtetan egon da uda kirol patronatuko lehendakari bezala, eta berak barru-barrutik bizitzuen kirola eta Elgoibar. Eta horrek, gauza asko erraztu izan zuen, ez? Eta berari esker, hainbat proposamen eta hainbat egitasmo aurrera eramateko aukera izan genuen 8 urte hauetan, eskertzeko da. Osasun aldetik ikusiko nuen ondo, ez da erlajatzeko motibo bat, sino que banitzeko motibo da eta segitzeko lerno da. Baina, nik osasun aldetik hola segitu esker eta pixkatu betekin esker nik guztia. Pertsonalki gustauko litzaidake umeei ahalik eta kirol gehien erakustia. Gutxi gora parekatu kirol guztia. Zaila da, baina umeei abaniko guztiara eskaini behar diogu. Ustete
Kirol Kontseiluak eman duen nolabaiteko ekarpen hundienetako bat hori da. Printzipio horiei eusteko gaitasuna eta indarra. Nik aipatu Javierrek eta nik oso ikusten da oso garrantzitsua. Eskola bakoitzak bere kasu antolatzen zuen eskola ikastetxe bakoitzean eta etorri zenen egitura hau, bai Kirol Patronatoa eta Foru Aldundia ere sartu zenean programa honetan, nik uste bultzada handia izan zela eskola kirolanentzat orokorrean bai herri mailan ere. Nik nahi dut orain bezala jarraitzea. Nik ikusten dut herrian jendeak kirola egiten dula. Eta ikusten dut lehen kirolean itxurak garrantzia handia zuela, baina orain uste dut gauzak aldatzen joan dirala eta jendeak osasunari garrantzia asko ematen diola. Eta hori bai ikusten da ikastaroetan. Momentu honetan, herritarren 40% baino gehiago patronatuko bazkide dira. 80. hasieran 10% zan. Eta, azpiegiturak sendotzen, mantentzen, berritzen, joan behar dugu horrengo urteotan. Oleiza kiroldegia ere zaharkitzen badoa eta igeri lekuero ur gune hori aztertu beharko da nola, non, zabaldu eskaintza hori bete ahal izateko. Eta bestalde, kirol elkarteak beraien lana oso era profesionalen egiten ari dira, oso era kalitate maila altuarekin eta hor patronatuak laguntzerik badu, azpiegitura egokiak eskainiz, gure helburu hori ere beteta egongo da. Patronatuak eta udaletxeari dana eskertzeko dakago egingoz, eskatu dugun gauzak, ikusten dugu euren aldetik ahalegina handia dela, laguntzeko prest daudela beti, eta oraingoz behintzat, gure harreman eurekin oso ona da, eta espero dugu gatzen garen 4 urte hauetan harreman horrekin hobetu, ero behintzat berdin jarraitzia. Garitzen dugu, hori instalazioak lagatzen, eskatu eskiero laguntza beste gauza batzuk antolatzeko beti prest dago, eta nik uste dut modua hori dela. Ez da dirua bakoitzak preokupabiako gineak dirua lortzen, ez? Baina bai eukitzea patronatuak udaletxe bat daudela beti prest gauzak antolatzeko, ez dakit ze gauza ekartzia nahi dut, norbait eskubaloia gure kasuan, sustatzeko, hortarako beti laguntzako prest daude. Orduan, nik uste dut hortan bai dizela bide honetatik. Dirua behar duenak, topatzia dakala. Laguntza behar duenak, hortarako beti prest daude. Eta nik uste hori dela, eurak ematen diguten babesik potentien. We all have our reasons, but you can't be feeling like you're better off on your own. 'Cause you and I both know we traveled down this road so many times before, and we always end up back where we started, broken down.